Kaixo, gaur erakutsi nahi dizuegu sistema bat familiekin bilerak bideratzeko. Hau da, sortzeko sistema bat, non familiak erreserbatu dezakete bilera bat zuekin. Zuek aldez aurretik erabaki duzuen orduetan. Bale, orduan, pausoak hauek izango dira. Irakasleak, kasu honetan tutoreak sortu beharko ditu gure egutegian saio batzuk non erabakitzen du saio horietan elkartu daitezke familiekin. Saio guzti horiek nik aplikazioaren bidez ikusgai egongo dira. Familiak aukeratu beharko dute saio txoren bat eta bukatzeko tutoreak onartu beharko du azkenean familiaren eskaera. Bale, lehendabiziko urratsa, nola sortzen diren saio horiek? Hau da, nola eskaini dezaken tutoreak saioren bat familiei beraiekin elkartzeko. Horretarako, etorri behar gara honetara, konfiguraziora, eta eman beharko dugu ordutegia sartu. Honetan, joan beharko dugu nahi dugun saioetara, webetara, adibidez, astelehenean egin nahi dut, erreserbatu nahi ditut saio batzuk. Adibidez, lehendabizikoa 3 aurrera, beti bezala markatzen dugu saio bat, eta irekitzen zaigu lehiotxo hau. Mota, hau da garrantzitsuena. Hemen jarri beharko dugu gurasoekin hitzordua. Markatu beharko dugu horrelaxe. Bestela sistemak ezingo du jakin hori dela familiekin elkartzeko. Deskripzioa gomendatzen dugu jartzea guraso bilera. Eta hemen ikusten duzuen markatuta dagoela astelehenak, momentuz bakarrik astelehenak. Eta hemen esan beharko dugu zein egunetik zein egunen arte. Hombre, gaur adibidez da azaroaren 27, orduan azaroaren 27tik emango dizkiogu 2 aste. Abenduan jartzen gara, 27tik, 2 aste, osea, abenduaren 11 arte, sortuko ditugu 1 eta 2 saio. Orduan, markatzen dugu azaroaren 11 arte, edo 12 arte, abenduaren 13 arte. Horrela zeia finkatzen dugu. Gela, aukeratu dezakezue edo ez, aukeratzen baldin baduzue erreserbatzen duzue, libre baldin badago, bestela erroreren bat emango dizue. Ni momentuz ez nuke zerrez aukeratuko, eta gero markoa, horrengo gakoa. Jarri beharko dugu lehendabiziko markoa, gurasoekin bilerak. Eta hemen nahi nuen ordutegia. Hemen ikusten duzu, badaudela ordu pilo bat, ordu erdiko luzapenarekin. Orduan esan dugu, astelehenetan, 3etatik 3:30 arte, eskaini aldia dela bilera bat, familiei. Orduan markatzen dut, eta ematen diot gorde eta etxi. Imaginazazue gauza bera eskaini nahi dudala aste arteetan. Ematen diot aste arteari, eta lehen bezalaxe. Gurasoekin hitzordua, guraso bilera. Eguna markatuta dago aste artea, berdin, esaten dugu gaurtik 27tik, abenduaren 13 arte, eta bakarrik izango dira aste arteetan, eta esaten dugu baita ere, markoa aukeratu behar dugula, eta 3:00tik 3:30 arte. Hemen daukagu 3:00tik 3:30 arte. Gorde eta izten du. Bale, asteazkenetan nola ditugu formakuntza, bilerak eta ez dakit zer, igual, asteazkenetan ez dute zerrez eskaini nahi. Eta ostegunean, ostegunetan libreago nago eta eskainiko dut bat. Hemen, gurasoekin hitzordua, guraso bilera. Betiko datak, abenduaren 13 arte, baino bakarrik izango dira ostegunak, gela ez dut aukeratzen, markoa beti bezala gurasoekin bilera, eta ordua esaten dugu 3:00tik 3:30 arte. Momentuz, berdina. Hemen agertzen da. Eta orain jarri nahi dut bigarren aukera bat, baino badau luzatzen baldin badau, hurrengo izango da 4:00tik aurrera. Bale, orduan markatzen dut hemen.
gurasoekin hitzordua, guraso bilera, 27tik, abendua 13 arte. Bale, kontuz honekin, bereziki bukaerako datarekin, zeren por defecto jartzen du kurtso bukaera. Eta, klaro, ez bazarete konturatzen, eta hau, horrelase, markatzen baldin mauze, usten baldin mauze, pues hori, ekainak 27 arte, zer gertatuko da? Pues horrelase, ostegun guztietan agertuko da aukera bat, eta familia erreserbatu dezakete ez orain azaroan edo abenduarako lehendabiziko astean, baizik eta urtarrian, martxoan edo nahi duten momentuetan. Orduan kontuz data honekin. Bale, esan dugu, 13 arte, abenduraren 13rako ja bilera guztia bukatu nahi dituela. Beti bezala, gurasoen bilerak, eta bukatzeko, kasu honetan zen, lauretatik aurrera esan dugu. Bale, pues gordetzen dugu eta izten dugu. Bale, horrelase agertzen dira. Nola jakin dezakezue ongi sortuta dauden edo ez bilera guzti hauek? Bale, hori konprobatzeko etortzen gara beti bezala etxetxora, eta hemen jartzen duela eguneko jarraipena ematen dugu asteko agendari. Aste honetan ikusten duzu ja badaudela 2 ostegunerako, zeren beti aukera guztia, turnoen txanda guztiak jarri ditugu 27tik aurrera, orain hemen ditugu 2 txanda, guraso bilera momentu zutxik daude, norbaitek eskatzen baldin badu bileraren bat geroxeago ikusiko dugun bezala hemen agertuko da informazio gehiago, baina hemen agertzen dira 2 bilera. Pasatzen baldin bagara hurrengo astera, ikusten duzu ja, baita ere agertzen dela astelenean, asteartean eta ostegunekoak, pasatzen baldin bagara ja azken astera, abenduko, hemen ikusten ditugu ja, hau da abenduaren 13a, eta hurrengo astean ja ez dago ezer egongo. Ikusten duzu ja, ez daudela. Orduan, familiak hartu beharko dituzte hauetakoren bat. Behin familiak aukeratzen dutenean, gero zuek egin beharko zuen beste pausotxo bat, baina hori beste bideo baterako. Beno, tutore, bigarren zatean gaude, zuek jarri zen dituzten aukera ezberdinak familiekin biltzeko, familiak ja jaso dituzte zuen proposamenak, eta familietan ja hasi dira eskatzen saio ezberdinak. Bale, ikusten baldin badugu hemen, agertzen dela momentuz utzi. Zuek idatzi zenuten bezalaxe, 3tik 3:30 arte, guraso bilera eta utzi. Guraso bilera eta utzi. Baina etortzen baldin bagara, abenduaren 2. astera, hemen ikusten dugu asteartean, 3tik 3:30 arte, ikasle fiktizioaren gurasoak bilera eskatu dutela. Eta baita ere, abenduaren 12an. Bueno, zer egin behar dugu orain honekin. Oraindik bilera ez dago antolatuta. Klikatu beharko dugu eskaera hauen baten gainean, eta hemen jarriko dugu. Oso ondo, erantzuna, zerbait esan behar zaio, edo nahi baldin baduzu. Ados, sarreran, elkartuko gara. Jazta. Eta ematen dugu eskaera onartzeari. Eta hemen esaten du, bilera eskaera onartu nahi duzu, baiezkoan familia jakinarazpen bat jasoko dugu. Momentuz, ez da hori gertatzen ari, baina segurazki konponduko dutela berehalase. Eta familia jasoko dute erantzun hau. Orduan, egun honetan, bilera ja pasatu dela eskatutatik onartura, eta hau izango da, irakurriko duten jakinarazpena. Ematen diogu onartzeari, eta ikusten duzu orain ja aldatu da eta kolore morea da. Horrek esan nahi du ja bilera onartuta dagoela. Etortzen baldin bagara eskolako agendara, asteko agendara, eta joaten baldin bagara, hori, abendu horretara, klikatzen baldin badugu honetan, automatikoki ja irekitzen zaigu aukera bilera registratzeko.
Hemen jarri dezakezue norekin bildutzaren, aita, ama edo ikaslearekin ere bai, edo aita eta ikaslea, hori hemen jarri nortzuk etorri diren bilerara. Gero daukagu beste aukera bat eta kontuz honekin. Markatzen baldin badugu hemen, jartzen duela publikoa, markatzen baldin badugu ikastetxea, horrek esan nahi du ikastetxeko ikasle horren irakasleek ere bai ikusi dezaketen zer adostu duzuen bilera horretan. Familia klikatzen baldin baduzue, baita ere familiakoak ikusi dezakete zer idatzi duzuen bilera honen inguruan. Izendatu honetan, egia esateko ez dakigu zertarako balio duen, printzipioz utziko ditugu ezer ez gabe. Hemen idatzi dezakegu nahi dugun guztia eta gordetzen dugu. Biak markatuta daudenez, bileraren balorazio hau edo txostentxo hau biak ikusiko dute. Zuek baloratu horrela nahi duzuen edo bakarrik nahi duzuen ikastetxeko irakaslentzako publiko izatea. Ematen diogu gordetzeari eta ja gelditzen da bilera ere erregistratuta. Orduan, birpasatzen bilera onartu behar dugu aldez aurretik, horretarako erantzun txiki bat eman beharko dugu, gero eman behar dugu eskaera onartzeari, eta bukatzeko ja behin onartzen denean pasatzen da more kolorera, eta more kolorea dagoen laukitxo hauetan klikatuz gero irekitzen zaigu bileraren akta nolabait esateko. Eta hauxe da bigarren zatitxoaren bukaera.